Lehen aldia da niretzako, izan da niretzako, eta harritu ninduen lehen gauza izan zen, zenbat hautagai aurkeztu ziren sarietara. Behin ikusita nolako inpaktua izan duen deialdiak, baita ere txalotzekoa, kasu honetan, eta nik ezagutzen dudan kategorian behintzat, gehienak sten mundutik etorrita ere, nolako gizartera bideratutako proiektuak oso potenteak izan dira orokorrean, eta zentzu horretan posik hartu dut, ez dela bakarrik zenbakiak, baizik eta background horretatik edo tekniko horretatik datozenak ere, mundu hobe baten alde egiteko proiektu oso interesgarriak aurkeztu dituztela bai. Honelako ekitaldiak beharrezkoak direla, azkenean mapan jartzen gaituztelako, herri modura, eta hemen ere nabaria da eta agerian dauden nolako aukerak dauden garapen profesional hori leku eder batean gainera benetan gauzatzeko. Gustatu zait, batez ere, aspaldian edo kalean sarri entzuten denez, gazteak ez dutela halako motivaziorik edo berdin diela denak edo halakoa, nik esan dezaket hemen ikusitakoarekin horrek ez daukala inongo oinarririk, kontrako guztia benetan motivazio itzela dute mundua aldatzeko eta beraien baloreak ere horren alde benetan borrokatzeko eta lan egiteko, bai.